EH Bildu taldearen ordezkari den Mintegi Andreak dauka hitza. Egunon, Mahaiburu Andrea, Lehendakari jauna, parlamentakideak, egunon. Hasiko naiz Jose Arregiren hitz batzuekin, oso latza izan da. Eta gehituko nuke, oso lotzagarria da, oso lotzagarria da. Ez dago ulertzerik nola planteatu daitezken planteamendu hauek bakerako deia egin erasotik abiatuta. Ez dago ulertzerik, ia zuek ulertzen dituzuen, esaten dituzuen hitzak. Eta errepikatuko dut. Aceptación mutua, non. Diálogo plural, non. Facilitar consensos, non. Bageneukan testu bat eta zuek ondo dakizue adostuta. Eta horren gainean ezer hitz egin gabe, beste bat sartu eta ez galdetu ere, ia zer pentsatzen genuen. Ez da aceptación mutua, ez da facilitar consensos, eta ez da diálogo plural, adostuta dagoena baztertu, muzin egin, eta eskutuan atzetik beste testu bat presentatzea, eta ez galdetzea ere. Eta ez galdetzea ere. Eta horretarako ez dago eskubiderik. Ez da zilegia ona ekarri dozuen joku maltzurra, joku baztertzailea, eta nola edoala gizarte honi esplikatu beharko diozue zergatik. Zergatik egiten ari zareten joku hau. Zein da helburua, zer bilatzen dozue herri honetako sensibilitate hau, bakearen aldeko apostu irmoa eta trinkoa egin duena, zergatik utzi nahi dozuen bazter. Eta esplikatu beharko dozue nonbait. Eta ia kapaz zareten hori esplikatzen. Ez dakolako esplikaziorik. Lotzagarria da. Benetan lotzagarria da hemen egiten ari zareten joku maltzurra. Baina problema bat daukazue. Eta problema da gure borondatea bakearen alde. Eta hori da daukazuen problema. Egingo dugula bakearen alde maltzurkerien gainetik, alderdikerien gainetik, eta zegoen oztopo eta eragozpenen gainetik. Borondate irmoa daukagu. Zergatik? Bakearen alde ematen den pausu bakoitza gizartearen garaipena da. Gizartearen garaipena da. Eta hona etorri gara bakearen aldeko apostu handia egitera. Ez gara etorri trintzerak egitera. Etorri gara aldaketak burutzera. Eta aldaketa horiek gauzatzera. Materializatu daitezela aldaketak. Eta egingo dugu. Zuek alde edo aurka, egingo dugu, bakea merezi dugulako. Gezurra ematen du nola erabiltzen dituzuen hitzak. Memoria. Memoria begi bakarra, una memoria tuerta, una memoria sorda, una memoria desmemoriada. Para utilizar sus propias palabras, todavía hoy hay una presentación del señor Amedo en los tribunales de Bilbao por el asesinato de Santi Brouard. Todavía hoy no sabemos quién disparó a un aficionado del Athletic cuando estaba con sus amigos celebrando la victoria. Todavía hoy tenemos lagunas inmensas en este país sobre la impunidad del Estado, que tenemos cero detenidos sobre todas las violaciones y sobre todas las impunidades y todas las conculcaciones de derechos que ha habido en este país, porque ha habido muchos, pero ustedes están planteando una memoria tuerta, sorda y desmemoriada. Ez dut ulertzen nola egin daiteken bakerako deia erasotik. Ez dut ulertzen nola planteatu daiteke adostasunera heldu desadostasunetik. Guk egin genuen testua zen adostasunaren oinarrituta. Plantatu genuen baldintzari gabeko akordio bat aurrera egiteko. Eta hemen topatu duguna izan da bakarrik oztopoak ipintzea eta edozein alegin egitea bazter usteko, hain zuzen ere gizarteak berak eskatzen duen eskaera hori ona dakarren indar politikoa. Eta daukagun konpromisoagatik aurrera egingo dugu bakegintzaren ponentzian, aurrera egingo dugu ekarpenak egiten, aurrera egingo dugu monografikoan,
ekarpenak ekarriko ditugu, proposamenak egingo ditugu, ona etorriko dira eragileak, etorriko dira lekukoak, eta planteatuko dugu hemen egia osoa plazaratzea. Ez dit balio egia errena, egia kojua. Ustedes están planteando una parte, la parte que quieren, la parte que les interesa de lo que aquí ha ocurrido. Han ocurrido muchas cosas. Y voy a decir más. Tenemos que hacer en 3 fases la creación de la paz, la construcción de la paz. Hay que mirar al pasado, hay que mirar al presente y hay que mirar al futuro. Hay que mirar al pasado y hacer memoria, pero una memoria que tiene verdad, justicia y reparación. No una memoria, como he oído antes, que luego viene la nada. La nada. Konponbide integrala planteatzen dugu. Konponbide osoa. Konponbide iraunkorra. Irauteko modukoa. Ez dadila izan gaurko ogia eta biharko gozea. Planteatzen duguna da gure urrengo belaunalditarako, gure seme-alabentzako bakegintza sendoa, trinkoa eta iraunkorra planteatzea. Zuek planteatzen duzuen bidea da hilabete gutxian, arrapaladan, legislazio bat amaitu baino lehenagoko azkenengo segundoan egindako folio bat terdiko improvisazio bat. Hori da planteatzen duzuena oinarritzat. Zuek benetan eraiki nahi duzue bakea, 50 urteko gatazka larria, oinarritu nahi duzue folio bat erdiko horretan, azken segunduan egindakoa, batek dake zenolako interesek bultzatuta, benetan uste duzue hori dala oinarri sendo bat bakea eraikitzeko? Benetan uste duzue? Zertan ari gara jokatzen? Benetan uste duzue posiblea dela esatea hau da demokrazia, edo hau onartzen duzue, edo ez zarete demokratak? Badakizue zer den demokrataren zentzua, zein den esan nahia. Uste duzue demokrata batek definitu dezakela eta beste guztiak inposizio zen hartu? Bi oinarri sendo ditugu bakegintzarako bidean. Bortizkeriarik ez, inposaketarik ez. Bortizkeria bat ere ez. Horrek esan nahi du, ez dagoela inolako justifikazio politikorik onartzeko inolako bortizkeriarik. Ez iraganekoa, ez gaur egungoa. Horrek esan nahi du, biktimak oro ezagutu behar direla. Horrek esan nahi du, eskubideak oro ezagutu behar direla. Eta inposaketarik ez. Eta itzuli egingo dut zer den inposaketarik ez. Eskubide guztiak onartzea, ezagutzea eskubide historikoak, ezagutzea herri gisa ditugun eskubideak. Hori da inposaketarik ez. Ez dugu behar 8. artikulu bat, inposaketaren eredu argiena, armaren bidez, nahi da aseguratu Espainiaren osaketa. Hori da inposaketa. Planteatzea badagoela armetan edo bortizkerian oinarritu egiten den inposaketa politiko bat. Esan dudan moduan, eta labur egingo dutia, iragana onartzeko gertatu dena egia osoa, justizia eta birgaitzea, bigarrena oraina, espetxe politika eta momentu honetan ditugun legislazio ez ohizkoak, egoera berezitarako sortutakoak eta egoera aldatu behar direnak, eta geroa, eta hau azpimarratu nahi dut. Hori dalako bermea, hori dalako garantia berriz ez gertatzeko. Geroa, zer egingo dugun hemendik aurrera, eta ez da lanada. Hor dago oinarria berriro ez gertatzeko. Ze bakea bakarrik oinarrituko da justizian eta herri gisa daukagun ezagupen eskubidean. Bakarrik horretan oinarrituko da. Eta bestela ez dago gerorik. Geroa eraiki behar dugu. Gure seme-alabek ez dezatela ezagutu guk ezagutu duguna. Inork ez dezala ezagutu berriro. Eta hori da gure konpromisua,
Hori da gura postua eta horren alde egingo dugu irmo, tinko eta sendo. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Mintegi andrea. Erantzunen txanda.